Zer testu mota da hau? Iparpoloetako testu bat. Inuita zer diren baldakizu? Bai, etxe arraroak. Eta non bizi dire? Iparpoloetan. Inuit batek gelan zuloa egin eta amua bota zuen. Amua trabatu eta inuita tira hasi zen, baina ezin. Beste inuit bat joan zitzaion laguntzera, baina ezin. Beste bat ere agertu zen eta beste bat, baina ezin. Han bildu ziren milaka inuit, amuari tira hilaran eta larrua irauli zuten eta ipurdiz gora jarri. Inuit batek gelan zuloa egin eta amua bota zuen. Amua trabatu eta inuita tira hasi zen, baina ezin. Beste inuit bat joan zitzaion laguntzera, baina ezin. Beste bat ere agertu zen eta beste bat, baina ezin. Han bildu ziren milaka inuit, amuari tira hilaran eta larrua irauli zuten eta ipurdiz gora jarri. Inuit batek gelan zuloa egin eta amua bota zuen. Amua trabatu eta inauita tira hasi zen, baina ezin. Beste inau bat joan zitzaion laguntzera, baina ezin. Beste bat ere agertu zen eta beste bat, baina ezin. Han bildu ziren milaka inuit amuari tira hilaran eta lurra irauli zuten eta ipurdiz gora jarri. Zer egiten dute larruan inuitek eta zertarako egiten dute hori? Pues bizitzeko eta gauzak egiteko. Inuitek zuloa egiten dute. Arrantzatzeko. Zertarako aldakite lurra ipurdiz gora jartzea olerkiak esaten duen moduan? Ez da jarri, ezin da jartzen. Inuitek nola eraikitzen dituzte haien etxeak? Eta zer izen dute eraikin horiek? Iglu. Inuitek nola eraikitzen dituzte? Bueno. Izotzeko